datu horiek lankidetza hitzarmenaren bide honetik doanaren erakusle dira. Eta egiaztatzen dute Sopela eta Getxo udalerrien artean lan egin dezakegula. Eta lan horrek, elkarlan horrek onurak dakartzala. Hori guztia dinamizazio ekonomikoa, turismoa erakartzeko eta enplegua sortzeko gaitasuna duten sektoreak bultzatzearekin batera. Eta horrela, Getxoko alkate naizen aldetik, nire borondatea lankidetzan eta sinergia sortzen jarraitzea da. Dauzkagun baliabideak hobeto eta modu eraginkor batean erabiltzeko, tokiko garapena sustatzeko eta pertsonen ongi izatea bermatzeko.